funtziona, hori esatziatek askoz, bai, funtzion hori asko esaten duela. Bueno, nik hor esaten diat, sinisten dudan gauzetan, fedea dudala, ez? O, nola bai, jolako zerbait. Provintzak, oin ez dabe premirik. Entorriko zai garaia irien, esteri bezala. Behar bada urtetan aurrera noalako, eta nire adineko batek horren premia izan dezakeelako. Baina esan behar diat, baita ere, bueno, iragarki hortan eta gero egin zuten alako erreportai txiki bat, kariño handiak indakoa zela, eta hemen txegara batu genuela, eta lehitzeko lehitzela rekomendietan, eta bertso bat euskeraz kantatuaz, eta bai, bizatitxo izan ditu, behar bat zuen ikusiko zen duten, motxa, ni bestea luzetxo ere badek. Zuzeuko zatiak inda alkarrizketak ingertatzen dena ere horre gertatu dek, ez? Aurreneko egunetan, botatzen zitean, hortxe bat, ba, biru minutuko reportai moduko bat, eta gero berriz, ba, iragarki.